Garabatean da esketxzaleek normalean hilean behin, ordu pare batez egiten duten topaketa bat. Marrazkia, margoa, kolorea, baino ez dauka formato zehatz bat. Izan daiteke akuarelaz, izan daiteke txuri beltzean, izan daiteke, pastela, bakoitzak nahi duena, eta bakoitzak nahi duen eran. Eta, topaketa hauek mundu osoan zehar egiten dira. Hemen badira estatalak, badira eskualdekoak, badira Euskal Herrikoak, eta guri dagokiuna bidasoaldekoa da. Nondik sortu zena, Juncal Alfonso izan zuen idea, berak bazekien zer aurretik ere, eta bera hasi zen poliki-poliki, eta egun saio. Datorren igandean 15, otsailak 15, Zunbilan elkartuko gea. Batzuk beti joaten diren, badira batzuk huts egiten ez dutenak, euria, elurra, kazkabarra, dena delakoa dela, edonon dela ere, eta Zunbilan elkartuko dira, nekazal etxe horietako bat alokatua dute, ostiral arratsaldetik igandera bitartean. Eta oker ez banago, uste larun batean, Doneztebera direla joateko margotzera, eta gero beste batzuk eguraldiak laguntzen baldin badu eta ez baldin bada tartean estropuzo handirik, igandean joango gara, 11:00 ordu batera, eurekin batera margotzea. Margotzea edo marraztea edo zirri marratzea edo esketx kontu hau egitea. Ez dakit ni noiz hasi ditzan irtetzen, baina gogatzen naiz hementxe gainera, hemen inguruan izan zen topaketa, eta argazkian atera, baina kuadernoa iskutatua. Lotxa ere, hasieran ematen zu lotxa, gero ez lotxa eta ez ezer, deneteri dago. Gogoa. Eta, karo, lotxa pixko bat ematen du hasieran, ze kalean zaude. Eta ezagun bat pasatzen da, eta egia da jendeari jakimina sortzen zaiola, eta hurbiltzen da, eta, klaro, ziurtasunik ez baldin baduzu, pixkatzea, ez. Baina gero poliki-poliki ikusten duzu, aldamenikoak ere ez duela milagrorik egiten, eta, azkenean lagunak egiten dituzu, ez dakit, atsegina da, eta ez dago inungo presiorik, ez zait atera, ez atera. Gero niri asko gustatzen zait besteen kuadernoak ere ikustea. Zen, ikusten duzu, ikasten duzu, eta gozatzen duzu, esan zu, eta batzuk benetan dira ikusgarriak, zen urtea daramatzate, aurretik badute margoketarako ez dakit jakinduria eta bar, ez. Pentsatzazu, Hondarrabi batean behin gasolindegian egin genuen, gasolindegian, beste batean aeroportuan, uste COVID garaia, ez dakit zertzea da, aeroportu barruan, eta gogoratzen naiz gasolindegian ari ginela, kafea gasolindegian erosita geure aurki eramangarri horietan ezean, lagun batek esan zigun da, zeitxezu hemen? Hemen txenezka margotzea etorri geha, ez da ongo Hondarrabin Tokio berik gasolindegia baino, pues hori da. Eta zu hemen jartzen zea, eta igual, ez dakit, sekulako edertasuna daukazu aurrean, baina igual norbaitek esaten du, doitu, zaborrontzi horrek, ez dakit gaur zerbait esaten ditela, jazta. Eta gauza ederrak, oso... Badago jendea, 2 ordutan hasi bukatu eta gainea zerbait itxurosoa. Niko haindik ez dela lortu 2 ordutan bukatzea. Gero etxean bukatzen dut eta etxean konponketa, orduan zeo zerbait irtetzen da baino. Eta hemen ikusiko dituzue, txintxirikatu dauden hauetan, badira oso gauza honak, eta 2 orduan edo gutxiago egiten dutenak. Esango dizut, badago Euskal Herri mailako topaketa, eta behin joan ginen, Nerea eta biok, Juncal ere usteetan zala, ez dakit, eta Hendaian, hotza, haizea, ekaitza, eta benetan, ni itxi ginenean, jendea bokailo jaten izan bida. Zertan, mendian baleude bezala, bakarran bat zatoarekin. Eta, etorriak ziren, ez dakit, Balmaseda ingurutik, eta ez dakit, horrela. Gu eseri, erabaki orduko nun jarriko ginean, eseri, eta hasi, nik ez dakit, 2 erdi bat marran euskan eginda, bazi joazten batzuk, ordu beterako erakustera zer egin zuten.
Eta hori, 2 orduan, normalean lan bat egiten baldin badugu, Euskal Herri mailako hortan, sketch crawl edo olako zerbait du izena, 3 marrazki uste ziela jendeak egiten zituenak. Eta 3 ordu laurdenetik elkarri erakusten zioten. Bueno, pues soy habilidad libre,